aldizkaritzaren arpiduna ginen, eta Irutxuloko hitzan, garai horretan Irutxulo aldizkaria zen. Eta hortan bertan agertzen ziren bagerako kideak, euskararen inguruko proiektuetaz hitz egiten, euskaldunen eskubideez. Eta egia esan, garai horretan entzako gauza nahiko aspergarri xamarra zen, esan beharrezkoa da honetaz hitz egitea, ez duen, entzako zen gauza aspergarri bat. Baina, gero urteak pasa dela, Irutxuloko hitzan hasi nintzen lanean, duela 10 urte hasi nintzen hitzan lanean, eta bertan, gure bulegoaren ondoan zuen bagerako kideak, eta hor pixkate hasi zen aldatzen ere pentsaera, ez? Ez da loreak botatzeagatik, baina beraiei esker nik gaur egun euskararekin dudan harremana aldatu egin da. Beraiei esker, azkenean, nik bere garaien ez duen beharrik ikusten, baina hasten zara irakurtzen zeintzuk diren zure eskubideak euskaldun bezala, nolakoa den zure hiriaren hizkuntz paisaia, nolakoa den euskararen erabilera Donostian, zenbat jendek hitz egiten duen, zenbatek dakien baina ez duen erabiltzen, hiriko kartelak elebitan egotearen garrantzia, nun baztertzen den euskara, nun euskarak ez daukan lekurik. Horrelako ideia garatzen hasten zara pixkanaka, eta gero beste errealitatea da, zuk kazetari bezala bizitzen duzun errealitatea. Nik uste, bagerak eman dizkidala gaur egun naizen euskaldun aktiboa izateko tresnak.